Pandemiak ezarritako geldialdiaren ostean, 3 urte geroago milaka lagunek Bilboko kaleak bete zituzten larunbatean sare herritarrak deituta etxera bidea gertu goiburupean. Euskal presoen urruntzea amaitzear dagoela manifestariek eskatu zuten presoei ezartzen zaien salbuespen politika bertan behera uzteko eta horiek etxeratzeko bidean jartzen ari diren oztopoak kentzeko. Horrela, Euskal preso ieslari eta deportatuen kontrako salbuespenezko politika osatzen duten horma guztiak eraistea izan zuen muga mobilizazioak. Sakabanaketaren horma bat botata, hurrengoei ere aurre egiteko herri gogoa dagoela erakutsi zen Bilbon eta beraz, urtea hasierarekin abiatu da azken fasea izan daitekeena, indarkerien biktimei justizia, erreparazioa eta aitortza bermatzearekin batera, preso, ieslari eta deportatu guztien eskubide guztiak aitortu arte iraungo duen ziklo itxaropentsua. Hain zuzen ere, Ignacio Oiarzabal, sareko bozeramailea. Iasan oso pozik bertan emandako irudiarekin, Bilboko kaleak jendez beteta ikustearekin, eta batez ere, bai goizean ere bai Euskaldunan egindako ekitaldia eta baita arratsaldean ere emandako irudi horrekin oso pozik. Ikusi izan azkenean jendartearen zati bat orain kalean egoteko gogoekin bazegoela, han zegoen giro positibo eta ilusio puntu hori ere garrantzitsua zen, esaten genuen berezia zela urtengo deialdia pandemiarengatik eta baita azkenean urruntze politikaren amaieraren atarian gaudelako eta horrek ere azken urteetan egindako lan handi bati esker ere momentu honetan gaudela balioan jartzeko unea zela eta baita ere ikusteko datorren denboretan bide luze bat elkarrekin daukagula egiteko eta indarrak hartzeko ere balio izan zigula. Arratsaldeon laster helduko diogu gai horri. Bestalde, Eusko Jaurlaritzak datorren udarako hartu nahi du energia berriztagarrien lurralde plan sektoriala, baina prozesu administratibo luzea gainditzeko mugarri dezente ditu aurretik. Erakundeak zuzenketak egiten ari zaizkio planaren aurrerapen txostenari. Plangintza beraz aldatzen ari da eta aldatuko da oraindik azkenik onartu arte. Oraingoz, ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailak online duen dokumentuan 33 eremu zabal proposatzen ditu zentral eolikoak egiteko. Planoetako kokaleku gehienak mendiguneak dira eta horien artean ez daude dagoeneko eraikita dauden edo tramitatzen ari diren proiektu eolikoak. Jaurlaritzaren helburua da 2030erako potentzia eolikoa 5 bider handitzea. Bilta Garbi erakundeak mezu argia zabaldu du hondakinen bilketei dagokionez. Sinpleagoa izango da birziklatzea, ez baita jakin beharko, zein plastiko edo paper bota daitezken edukiontzi horira, dena hartuko baita bertan, metalarekin batera. Hondakinen arteko sailkapena sustatzeko asmo berean, kaleetan eta lorategietan, hondakin birziklagarriak botatzeko zakarrontzi horiak ezarri dituzte eta hiri erdiguneetan kalean uzten ziren plastiko poltsak ordeskatzeko etxeko zarama lurazpiko edukiontzietan bota ahal izango da. Bai, aldaketa nagusi badoa da, beraz estalki gehiago ezartzen alko ditugu. Jan nahi du etxeko estalki guziak, plastikozkoak, metalezkoak eta kartoinezkoak ezartzen alko dira. Jan nahi du konkretuki zure jaurta potea ere zikinuntzi hori hortan sartzen alko duzula. Eta Ipar Euskal Herritik mugitu gabe, COVID-arekin kulturan pausa bat ezarri eta maskaraden egutegia antzalatu ondotik, bueltan da maskarada sasoia. Urtarrilaren 15ean izango da lehena Maule Lestarreko plazan. Bienvenue chez les Stifs et Couchy. Exactement. Un repas qui sonne charmant. Oh, et Kulturarloko berriekin jarraiki, ertzainak taldeak agur esan die betiko agertokiei pasaden ostiral gauean Gasteizen ikusi.
Nazioartera salto, Brasilgo poliziak 1200 lagun inguru atxilotu ditu kanpamentu bolsonarista desegiteko operazioan. Brasilgo presidente ohi Jair Bolsonaroren aldeko milaka jarraitzaile ultraeskuindarrek herrialdeko kongresuaren presidentetzaren eta auzitegi gorenaren egoitzak hartu eta biharamunean organo nagusi horrek herrialdeko armadari agindu dio 24 orduko epean lurralde nazionalean dauden kanpamentu bolsonarista guztiak desegiteko. Alexandre de Moraes magistratuak nabarmendu duenez, ezerk ez du justifikatzen agintari zibilek eta militarrek finantzatutako terroristen kanpamentuak egotea. Erabat modu subbertsiboan eta konstituzioa inola ere errespetatu gabe. Halaber, epaileak koartarazi du justiziaren esku utziko dituela indar armatuetako komandanteak eta goi kargudunak polizia eta defentsa ministerioa baldin eta kanpaleku horiek kentzen ez badituzte. Atzo eratutako zurrunbiloa ikusita, Brasiliako segurtasun eremuan eskuartzeko dekretua onartu du Lulak datorren urtarrilaren 31 arte. Bere aldetik, Bolsonarok uko egin dio Brasilgo presidentearen frogarik gabeko akusazioei. Pandemiak ezarritako parentesiaren ostean, 3 urte geroago milaka lagunek Bilboko kaleak bete zituzten larunbatean ostera ere, sare herritarrak deituta etxera bidea gertu goiburupean. Adi Iragan ekimenaren balorazioari. Urtero legez bertan izan zen 11 telebista ere saio berezia osatzeko, beraz, berreskura dezagun jarraian zati txiki bat, laburpena 11.eus atarian duzue ikusgai. Eta kita zein izango da emaitza. Bai, lehen konponketak lortu eta ezakit jai ezberdin bat egitea, bai. Bai, ja bultzakada, azken bultzakada eta libre, bai. Gaur lehen baino bezo, porque leheno danak garbi izan, da gaur zikinen jokatzen deuta. Ez eskualdu bai, eskualdu nahi, eskualdu erjamaitze detena eta defenditu imierdetena. Bai. Saiatzen gara urtero etortzen, bai. Bai, kaleko indarra zateako ditulako soilik. Orain arte ongea fase batean non presok ekartzeko Euskal Herriko kartzelatara eta ja urrungo pausua izan behar du denak etxea ekartzea. Bai, egun normalean honetara saiatzen gara etortzen, bai. Oraindik tamalez bai behar dela bai, gauza bere onera ekartzeko eta bengoz hori bukatzeko egoera honekin, bai. Preso asko Euskal Herria etorri egin diela, guztiak ez, baino asko da, eta hori ere ospatu egin behar da. Oso polita da beti borrokan gaudela, baino gauza polita baita ospatu behar daude. Euskal Herrira, eta geratzen diana Euskal Herrira. Eta presoaetan daudenak etzera, mesedez da favore. Gogora ekarri behar dugu ere, aro baten amaiera irudikatu dutela sare herritarrak eta etxerat elkarteak azken astean ikuraldaketarekin. Elkarri zuzendutako bigezi eta etxera leloa izan dira aurrerantzean Euskal presoen eskubideen aldeko mobilizazioetako ikur nagusiak. Urruntze politikaren amaiera gertu dela irudikatu dute aldaketarekin Euskal preso eta ieslariak Euskal Herrira leloa eta Euskal Herriko mapa dituen ikurra atzean utzita. Duela 28 urte eratu zuten ura, Hernanin, Ignacio Oyarzabal sareko bozeramailea aritu da gaur gurean ikurraz ere.
34 urte luze eta gero, ia denak Euskal Herrian dauzkagulako, eta garbi daukagu Euskal Herrian egotetikan, etxeratze prozesua eman behar dela, eta etxeratze prozesu hori bultzatu beharra degula, hor bide bat egin behar da, eta azkenean ikur berriak horrekin ere jokatu du, ez? Geziek erakusten duten bidearekin, eta azkenean ikur berri horrek esan nahi duna da, etxeratze prozesu hori bururaino bete behar dela, denon artean bultzatu behar degula eta eraman behar dela, eta azkenean Euskal Herrian egon baino salbuespen neurri batzuen baitan daudela Euskal Herrian, ez? Gai aldatuta abenduan soilik 11 emakume izan ziren gizonen eskuetan eraildako emakumeak estatuan. 2003 urtetik biktima kopurua zenbatzen hasi zenetik hildako gehien batu dituen hilabetea izan da. 2022 urtean osotara 59 izan dira. Nafarroako parlamentuak indarkeria matxistaren aurkako jarrera irmoa erakutsi du, baita elkartasuna adierazi emakumeekin. Gai aldatuta berriz ere energia berriztagarriei helduz, zentral eolikoak egiteko 33 gune proposatu dituzte Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Eremu gehienak mendian daude, baina natur babesguneak salbuetsi dituzte instalazio berriztagarriak egitetik. Dena den, proposatutako kokaleku asko babesguneetatik eta Natura 2000 sareko eremuetatik gertu daude. Udane Arbeok azalduko digu. 2023 hasi berritan energia eolikoek aurten zeresan handia izango dutela aurreikus daiteke. Arabaren, Bizkaiaren eta Gipuzkoaren kasuan 33 eremu zabal proposatzen dira zentral eolikoak egiteko Eusko Jaurlaritzak duen dokumentuan. Eremu gehienak mendian daude eta horien artean ez daude jada erekita dauden edo tramitatzen ari diren proiektu eolikoak. Bestalde dokumentuan nabarmentzen da natur babesguneak salbuetxe dituztela instalazio berriztagarriak egitetik. Dena den proposatutako kokaleku asko babesgunetatik eta Natura 2000 sareko eremuetatik gertu daude. Jaurlaritzak 2030erako potentzia eolikoa 5 aldiz handitzea du helburutzat. Ildo horretan 7 urte barrurako energiaren kontsumaren 21% iturri berriztagarrietatik heltzea nahi du, eta 2030erako 140%. Arabari dagokionez 3 parke eoliko daude gaur egun, eta lurralde plangintzak beste 13 kokaleku aurreikusten ditu. Arabako Errioxa nagusitzen da hor, 12.110 hektarea instalazio eolikoak ezartzeko egokitze jo baitituzte plan berrian. Gogoratu behar da horrez gain, Labrazan eta Azazetan 2 parke eoliko egiteko ingurumen baimena eman duela Arabako diputazioak. Gipuzkoari dagokionez herrialde osoan daude banatuta eoliko jartzeko kokalekuak, asko mendizalek maiten dituzten txokoetan. Bizkaian berriz nabarmena da zenbat egitasmo dauden enkarterri alderako. Herrialde horretako itsasartzeko hainbat mendigune ere hobetxe dituzte zentral eolikoak egiteko. Azken berrien arabera 2 parke eoliko berrire proiektuak ari dira tramitatzen. Azazetako proiektutik oso gertu, Aixindarrek beste parke eoliko bat eraiki nahi du Araban, 8 sorgailukoa. Arraia Maeztuko, Iruraiz Gaunako eta Domeniliagako lurrak ukituko lituzke. Bestalde Euskal Haizi enpresa jakinarazi du Bizkaiko Gordexola eta Zaia inguruan parke eoliko bat jarri nahi duela, 6 zutabekoa.
Lan gatazketara salto, Bizkaibuseko langilek mobilizazioak egin dituzte goizonetan Bilbon hitzarmen duin baten alde. Zehazki, ezkerraldea mehatzaldeko bus eta Bektalia enkarterri Bizkaibuseko langileak atera dira kalera. Aipatu enpresetako beharginek 24 orduko lanuzteari ekin diote goizaldean. Ezkerraldea mehatzaldeko bus enpresa batzordeko presidente Juan Carlos Gonzálezek ziurtatu du ehunekoa ari dela izaten grebaren jarraipena. Hala ere adierazi du biharko mahai negoziatzaileari begira ez dutela itxaropen handirik. Gauzak horrela, 12 greba egun deitu dituzte 2023ko lehen hiruhilekorako, lehenengoa astelehen honetakoa eta besteak urtarrilaren 19an, 25an eta 31an egingo dituzte. Otsailerako ere 4 greba egun deitu dituzte eta beste 4 martxorako. Eta espero zen moduan, Bizkaiko metalgintzak lan hitzarmen gabe hasi du urtea. Lan gatazkaren korapiloa bere horretan da, eta are gehiago estutu da, izan ere, bihar asteartearekin 6 langilek deklaratuko dute epailearen aurrean Bizkaiko metalgintza sektorearen lanitunaren negoziazioen arira, iaz egindako protestetan ertzaintzak jarritako salaketengatik. Aiara Durretak azalduko digu. Bizkaiko metalgintzako lan gatazkaren korapiloa ez da azkatu, hitzarmena berritu barik hasi dute urtea sektoreko 56.000 langilek. Asteartean gainera beste 6 langilek deklaratuko dute epailearen aurrean, Bizkaiko metalgintzako sektorearen lanitunaren negoziazioen arira, iaz egindako protestetan ertzaintzak jarritako salaketengatik. Bada, Comisiones Obreras, LAB, UGT, SK, CGT eta CNT sindikatuek protestak deitu dituzte auzipetuei elkartasuna adierazteko. Bizkaiko metalgintzako itunaren auzia urtebete luzatu da eta tarte horretan 11 greba egun egin dituzte. Gabonen atarian bildu zen azkenekoz negoziazio maila, hau da patronala, LAB, Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuak, baina ez zuten adostasunik lortu. Azken bilerara FEMek ez zuen proposamen berrik eraman, LAB, Comisiones Obreras eta UGTek berriz bai. 4 urterako 17,5ko soldata igoera bateratua eta hitzarmenaren indarraldiko KPI bateratua hori baino handiagoa balitz, haren arabera eguneratuko litzateke 2026an. Horrez gain sindikatuek eskatu dute aldi baterako lan enpresen erabilera 3 hilabetera mugatzea eta enpresek ezin zurgatzea gutxieneko bermeko soldaten eguneraketa. Patronalen ustez baina eskaintza hori onartezina da. FEMen azken proposamenekoa baino 3,5 puntuko igoera handiagoa dakarrelako. Egoera horrela, elak beraldetik mobilizazioak gogortu behar direla deritzo, eta horregatik greba mugagabearen alde egiten du. Edo nola ere ikusteke dago zein bidea hartzen duten negoziazioek. Azken batean hitzarmeneko korapiloa are gehiago estutu da. Hori bai, modu batean ala bestean sindikatuek argi dute borrokan eta mobilizatzen jarraituko dutela. LAB sindikatuak ezinbestekotzat jo du gutxieneko soldata 1.400 eurora igotzea. Igor Arroyo LABeko koordinatzaile nagusiak neurriak eskatu dizkie erakundei inflazioaren gorakadak eragindako pobretzeari aurre egiteko. Aurreratu duenez, lehen seilekoan gutxienez 30 sektoretan egongo dira gatazkak eta ikusi beharko da zenbat iritsiko diren grebara. Gutxieneko bati buruz hitz egiten ari gara. Guk aurreikusten ditugu 30 sektoretan, 30 sektore desberdinetan egongo direla grebak edota mobilizazioak lehen seileko honetan.
Gizarte arloan, Gasteiz hegoaldeko trafiko arazoa konpontzeko obrak hasi dira Taniz Agirrebengoa kalean. Bihar, urtarrilaren 10ean errepide horretako errei bat itxiko dute, Maite Zúñiga kalearekin lotzen den erreia. Urte luzez herritarrek egindako salaketak eta gero iritsi dira aldatze lan horiek. Urte berriko protagonistak obrak izango dira Gasteizen, izan ere hiriburuko trafiko arazoa konpontzea, tranbiaren lotura zabaltzea eta espaloiak handitzea dira obren horien helburuak. Aurrera eramango den lehena Taniz Agirrebengoa kalean izango da. Hiriko hegoaldean kokatzen den errepidea da eta bertan trafiko arazo handienak izaten dira. Izan ere, N102 sarrerarekin lotura du. Azteko Maite Zúñiga kalera norabidea duen erreia moztuko da, eta bi ordezko bideak eskainiko dira, alde batetik San Prudentzio etorbidea eta beste aldetik Gaztelatea kalea. Ekialderako norabidean erreiek bere horretan jarraituko dute. Yo pienso que está bien porque 2 carriles muy bien para limpiar un poco el tráfico y bien. Yo creo que viene muy bien porque aquí hay mucha circulación y claro, a 2 carriles pues la gente más limpio. Pues me parece bien, todo lo que sea para bien de la ciudad y para descongestionar ciertas zonas me parece de maravilla. Eso es lo que tienen que hacer con otras calles también. Comunica con la zona de Adurza y toda esa zona y suele haber mucho tráfico en general por toda esta zona. Entonces yo creo que ya es hora que se pongan las pilas y que hagan una obra de estas. Bueno, por la parte de Santa Lucía también y bueno, yo creo que los extrarradios también, la zona de Sansomendi, por ahí también hay bastante tráfico. Pero bueno, yo creo que la zona más congestionada yo pienso que suele ser esta, donde se junta toda la zona industrial Urillasolo con la zona para juntarse con Jundiz y yo creo que son 2 zonas de bastante tráfico. Aurre ikusita dago obrak martxoaren 10 arte ez amaitzea, aldi berean, Zumakadi kalean ere obrak hasiko dituzte eta behi autobusaren geltokia ez da erabilgarri egongo. Emakumeak kongresua egingo dute urtarrilaren 17tik 20ra Bilbon. Emakumeen ikusgarritasunaren eta berdintasunaren alde eginiko borroka feminista aldarrikatuko dute 3 eguneko programaren bidez ikusi. Nazioartean, Brasilgo auzitegi gorenak Jair Bolsonaro presidente ohiaren 100 jarraitzaileren kanpalekua usteko agindua eman dio herrialdeko armadari. Astelehen honetan poliziak ordueteko epea eman die manifestariei duela 2 hilabete eratutako kanpamentutik erretiratzeko. Orain dela 2 hilabete, Brasilen hauteskundeak egon zirela, eta bertan Lula da Silvak hauteskundeak irabazi zituela boto nahikorekin. Behin irabazita Bolsonarok, eta oso importantea da, ez du inoiz Lularen garaipena errekonozitu, Behin Lula da Silvak irabazi zuenean, Bolsonaroren jarratzaileek, Brasileko kuartel militarretan jarri ziren, atrintzeratu ziren, eta estatu kolpe bat eskatzen zuten. Hau da, ez zuten errekonozitzen Lularen garaipena, eta eskatzen zioten boterari
kontra egitea, ez? Gurera bueltan, maiatzeko udal hauteskundetan UPNek Kristina Ibarrola aurkeztuko du Iruñean alkate gaiala iragarri du Enrique Maia azken 4 urtetako alkateak berriro ez dela aurkeztuko esateko egin duen agerraldian. Ibarrola parlamentaria da orain eta Osasunbideako zuzendari izan zen, zenbait iturrik Espartzaren gertukoa dela diote eta Ibarrola Maiak esan du ongi ezagutzen duela Iruñea. Nafarroako Unibertsitatean medikuntzan lizentziatu zen Ibarrola eta familia medikuntzan espezializatu zen. Osasungintzako kudeatzeko master bat dauka besteak beste eta Nafarroako ospitaleko larrialdi zerbitzuan eta lehen arretan egin du lan. Mila 1976an Jurramendin gertatutako hilketak alderdi karlistaren aurkako estatu plana izan zen, edo behintzat hala azaldu du alderdi karlistak gaur Iruñean eskainitako prentzaurreko batean. Orain arte ezagututako bertsio ofizialaren arabera, karlismoaren bi hegalen arteko, anaien arteko borroka izan zen, baina iturri anonimo batek alderdi karlistari eskainitako dokumentu berri batzuen arabera, Jurramendin gertatutako hilketak eta liskarrak alderdi karlistaren aurkako estatu plana izan zen. Iturriak oraingoz bere anonimotasuna gorde nahi duenak Fraga eta gaur egungo errege emeritua jartzen ditu erdigunean. Montejurra. 2 muertos y varios heridos se van a producir ese domingo 9 de mayo. Esta vez, en la tradicional conmemoración que cada año recuerda en la cumbre del Montejurra, cercano a Estella, una de las victorias carlistas sobre los liberales, ha hecho su aparición un nuevo bando carlista. Lo encabeza Sixto de Borbón, de ideología. La policía. El Partido Carlista quiere dejar muy claro que la violencia ejercida para su eliminación, decidida en las más altas instancias del poder y realizada a través de las denominadas cloacas del Estado, ha sido una constante. En estos momentos estamos en condiciones de poder demostrarlo, con documentación muy delicada que implica a 3 ministerios del gobierno Arias Navarro y el rey emérito. Kultur arloan, ertzainak taldeko azken kontzertuak 11.000 pertsona baino gehiago bildu zituen pasaden ostiralean Gasteizen. Nerea Garziak azalduko digu. Ertzainak 80ko hamarkadan jaiotzen ikusi zuen hiri berean bere azken kontzertua eskaini zuen urtarrilaren 6an. 1978an sortu zen taldea eta Gasteizen hasi zuen bere ibilbidea 1983 urtera arte. Handik aurrera taldeko kideek noizbehinkako emanaldiak eskaini dituzte. Tito Aldamaren omenaldia edo 2019an egin zituzten kontzertuak besteak beste. Hala ere, taldeko kideek zenbait lan egin dituzte banatuta. 2019an Garik eta Josuk eskaini zituzten kontzertuek izugarrizko eragina izan zuten. Ertzainak taldearen jarraitzaile asko hainbeste urteren ondoren berriz Aitor Menaozen abestu zuten. Pandemiak eten zituen kontzertuak eta orain berreskuratu dituzte. Abenduan Beken eta urtarrilean Gasteizen ezarritako karpa berezi batean. Kontzertu hauetan Txampi bateria jotzaileak ere parte hartu du. Azken agure alde izenburupean ertzainak taldeak agur esan zien betiko agertokiei, izan ere 11.000 pertsona baino gehiago bildu zituen azkeneko kontzertuak. Gainera ekitaldi berezia izan zen. Beste 15 artistak parte hartu zuten ertzainak taldearen azken kontzertuan. Gauzak horrela Gasteiz bihurtu da ertzainak taldearen hasiera eta amaiera.
Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Ibairen beste mundu bat abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian, gero arte. Nun baitagian, akatz berdinak kenez dituzte, ez nagaitezen, agortzen ari zaigu denbora,